Agurain, Arabako Lautadan kokatutako udalerria da, hementxe. Udalerri honetan bi erlijio mota daude, alde batetik tungroka eta bestetik patata. Nik oraindik gandurrik ez dakat, baina eguna ondo hasteko patata poltsa bat gustora hartuko nuke. Laiz, agurainen laiz, baina agurainen zengueta, hombre, laiz. Jo, hau jendia, jas. Agurainen, eliza bat ikuste dudan bakoitzean errezatzeko gogoa jartzen zait. Salve, Regina, mater misericordia, mater misericordia. Misericordia, hay que estar majareto para hablar de amor de Dios y al mismo tiempo en sus escuelas preparar los cuadros de manto de la represión. Ojo al Cristo, ikusi hor, kanpandorrea, azpian Eliza gorria, ze Kristo dau. Kanpandorrea eta eraikin gorria, Eliza bali mamintzat, Eliza komunista da. Bueno, eskailera bado. Ikusi dut kanpandorre bat eta gero Eliza gorria edo ez dakit zer da nau. Hau udaletxea da, baina barruan ermita bat dauka, basiliz bat dauka. A ber, nola? Udaletxe bezala erabiltzen da orain, baina barruan ermita bat dauka. Udaletxe bada eta barrun ermita daka. Nahi baduzu erakutziko dizut. Primeran, ikusi hementxe gaude, agurengo udaletxe barruan, azkeneko solairuan, eta hementxe ikusten da garai bateko ermita. Honi, tresen uno pixka bat, ondo etorreko zailo, Ikusi, zer politaban barrundik. Impresionatu da guzti ikendu. Hemen aldarea. Bai. Hemen aldarea horko ordua lehioare, bai? Bi paretak. Eta hemen dago lehengo sarrera, arku gotiko bat. Arku gotiko bat? Eta kanpotik 12. mendeko arkua, romanikua. Bi arku daude hor, bi garai desberdinetakoak. Saber, nola azten duzu gozaria? Lehenengo gauza zer da? Bida, basokatu repel eta handik aurreia kafesnea lagungarri askokin. Basoka hotze, ura? Ura epela. Epela? Bai. Komunia joteko, ondo? Laguntzen da. Ojo, ura epela goizian laguntzen da komunia joteko. Hori da. Ni zurekin hartuko torduan? Bai, bizta. Nik zuk hartzen mozu Isabel neuken hartuko. Bale, ba. Ojo. Eguna azteko, lehenengo lana. Hala, hartu zuk, lehenek. Hola, ze. Agureinen eguna ondo azteko, ura epela. Igual patxaran hauea esan, baina honesta. Ordutan Isabel nahiko izango aurru. Urakin hasiko gea. Gaizki zartzea, Bai, ez da? Ona entzun duzu eta? Aurrea, eta ez di joakit gaizki. Ez, ondo da? Bai. Ojo, orduan, zuki ondo bada gizu? Ai, Kafi epxat? Kafesnea. Kafesnea. Isabel, explika eso hemen, osari fuertea. Iten duzu, zer da, hau? Beira, lehenengo arandanoak. Hola, nesniari? Bai, hola bota. Bota izuzuk. Jesus. Arandano. Hau zertako? Burua esateu lagundu iten dula. Arandanoa? Bai. Bale. Orain sesamoa. Honek du kalzioa. Honek kalzioa? Kalzioa. Otako zu pixkat? Bai. Ni pixka gaixo, Gaixo? Gaurko gozaritea bezala triste izan. Hola? Hola, xe. Neka, buen sos. Orain jarraitu. Zer da, bale? Isabel, zer da? Hau muesli da. Dios. Hau zertako dauna? Ez da dit. Ba, denetako izan. Zer da hori? Oloa. Oloa? Abena. Zertako da nona, ez da dit. Oan, alatake. Bale, baduze gozarika orduan. Bueno, ba honegin, Nik ustezu pintxua tortillana guzta ojango zen dukela, ez? Zuri ondo iten behizunek, Isabel? Baina ohituta ez bazaude, izango zuaz etxarre jana. Zeuke, hola, zeure maira gonbidatuta esengo, gaiz txarra honik esan. Baina zu lasai. Hori erakutsi dineri. Ni hain ez bukatzen, zu honek Ekaue. jai daukazu. Ez da txarra. Miratu. Horixe.
Espetzen bagea, txakurra eman dut eta pospose jatu. Txakurra gustatzen Bai, dako? UAD dietetiko data. Bai, txakurra gustatzen dako? Bai. Bidetuko? Biratuko dugu, a ber. Beltza, torri. Torri, venga, torri. Beltza. Ez, hemen, beltza. Hau, oso zan, eta... Da, bai, joa. Beltza, bai, kamillo zauntza dijo aia. Torri! Badator, a ber. Toz! Beltza, ahí ba, gozaria. Hala! Egon, a ber, zer da hori, Isabel? Saltxitxo izati bat, A ber, zen nahiago duen, mueslia... Bai. Kafesneakin edo saltxitxoia? Kusiko dugu. Beltza. Torri, venga. Ez, mueslia beltza. Ez, nik uste dute... Saltxitxoia eta gero bai, oin postrea... Aguraingo kaleetan paseatzen dudan bakoitzian, kantatzeko gogoa jartzen zait. Carne para picadora! Opakoa, lehenengo aurkezlea naiz Euskal Telebistan, opakoara etorri dena, elurrik egin gabe. Adiós. Zer da? Ikusi, ez detalde galdu. Zer gaude, Olivaresko konde dukearen kortijoan? Zer dago, Agurain, Kordoba? Bazen investigatzen. Ez da patata arrunta. Ez da patata arrunta, Imaginatu. Beste kolore badauka. Ai, Dios, patata morea da. Bai. Handetako jatorrizko patatak, askok izaten dira moreak, larrosak, bai. Ego Ameriketatik. Bueno, egiten da nadiez Bai. gurutzamenduek. Hango patatekin, lortzeko kolore hau, baina gero egon behar dira bertara egokituta. Eta patata hola sorpresa gehiago badazkazue, hola, bat ikusi eta bat morea da. Badaukagu beste badala larroza. Ai, ba. Gaina, patata gauza bat, ez bali badakizu, pentsatzen dezula patata variade bakarra da hola, edo... Patata guztiak berdinak direla, ezta? Ba, patata guztiak ez dira berdinak. Munduan 2000 varietate desberdina da. 2000 varietate desberdin patata. Bai, beitu, hau larrosa. Ai, hau larrosa da, impresionantia. Ba begira zuaitz, hemen dago aldapagora. Bai. Eta niri pila gustatzen zait. Aldapagora noanean, grabe batzutatik hasi, eta gero goraino, poliki-poliki agudoa egin. Grabetik arte. agudora aldapa Bai, eta igotzen da iepa, iritsi naiz. Eta horra zer Indarra hundia. Ja. Aldapa Hori, astera doa? Bai, orain hasiko gara. Iristen ari gara, Ia! Eta bain zer, Nuritz? Ba gero aldapa bera. Eta aldapa bera nola da? Aldapa bera goiti bera. Adibidez, hasiko gara. Goian hasi? Irekin hasi, Bai? eta bukatu. Irekin hasi? Zuloan. Vale. Venga. Uah! Oin? Sorgin etxera. Sorginetxera. Ozen. Egingo dugu erre batekin, eta udanan, mugituko dugu. Arantxa, barkatu, honek zertarako laguntzen du? Ba laguntzen diet estarria prestatzen, niri pila gustatzen zait kantatzea. Nahi duzu nirekin entoratu da oso erresa begira. Na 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 na. Esan. Na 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 na. Tono erdi bat gehiago. Na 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 na. Ber, entonatuko dugu, ezin duzu entonatu, ez? Ez? Desafinatu pizkat? Bai. Zuk! Asko faltaba? Bueno, pixka bat, hortxe dago. Ozen, jarritu niri. Venga, ba, guazen.
Segi, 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 ia! Oso ondo. Lautaraz zabaloretas, argazio zabestua, eguzkiaren gatik horreta, eta ozarkatik zigurketa. Aguraikun biztertorri zen, agurain zapen zanen da, agurain agurain noiz arte izanen da, agurain tartean, agurain hemen bizi naiz. Antxa, bimuzu bai? Bai. Eta Bai. desestresatu berat, guztiz, Asko, bai. guztiz. Lautada eta bere mendiak pantzelak dira horretarako. Mila esker, Antxa. Ez errogetik. Agurainen futbol zelai bat ikusten dudan bakoitzean, kantatzeko gogua sartzen zait. Gol en el campo, paz en la tierra, gol en el campo, paz en la tierra. Hemen ikusten idea, Spiderman, Peter Parker. Ikusi, ze habilidadeakan, hortxe paretak igo eta... Hau Marvelekoa da gutxinez. Hau egingo, Peter Parker, Spiderman. Gintzak ero ez bide. Oidek, superheroia. Asmakizuna, Agurainen zer da hori? Farola edo Star Trekeko Enterprise? Agurainen taberna bat ikusten dudan bakoitzean, kantatzeko gogoa jartze zait. Txus ez un alkoholiko, txus ez da nervioso. Osea, nahi duzunean edo gogoratzen zarenean, pentsatzen duzu pertsona bat, galdetzen diozu eta baiezkoa ematen badizu. Pues esaten duzu non geratu porreroarekin, osea, urrengo porreroarekin eta hori guztia. Eta bertan ja. Eta zein da? Ezin da izan momentuz. Sekretua da. Bai, inauteriak pasarte gutxienez, bai. Inauteria pasarte, kargu sekretua da, ojo al Kristo. Eta adibidez zaintzane, inork ez du txibatzen edo zaio igual... eskapatzen edo aurtengo porreruan nahi, izan izango nahi, ez? Ez. Bueno, sekretua mantentzen, badakite Agurainen. Eta hor zer napakizki, joantziak, Bai, jantziak. Ikustea badaude? Bai. Ikusi, Ze kolorea, ze kalitatea, tal, Antone, ze kolore polita. Aintane, proposamen txiki bat, jake sekretua dan eta herritarra izan behar dan porrero edo sorgina izateko, izan aitekeen igor porrero igual momentu txiki begez, bai. Ez ofiziala, baina, bueno, porrero afizionatu da bestela, ezta? Bueno, eskarrik asko nintzen, guaintxena torre aldatu eta ez irutzen zaizun. Jaha! Nintzen hau, Dios, ez da, porrero, bai, porrero bate baino gutxiko ikusten dut. Oso ondo nintzene. Hemen! Ez entzuten, ikusten. Hemen zaude nintzene, bai, hemen. Hemen, bai. Ai, Dios, bueno, hemen txena hau porreros jantzita, nintzene. Duela ja 7 urte, hasi ginen musika modernoagoa sartzen. Euskal dantzari. Hori da, pauso tradizionalak sartzen ditugu musika modernoan. Ojo. Euskal dantzari musika modernoa sartu. Adibidez Despacito? Ez, hori izango da. Bueno, pauso tradizionalak sartzen dira. Despacitoko abesti honetan. Euskal dantza tradizionala sartzen da Despaciton? Bai, sartzen da. Honetan? Bai, ba. Adibidez, ze... Arina, adibidez. Arina, Despaciton? Eta ez ikusi? Bai. Ojo, Despacito kantakin, Arina. Agurainen. Vale. Despacitokin Arinaren bat? Bai, noski. Eta Arinaren bakarrik sartu daiteke latinoan edo? Ez, gehiagorekin egin daiteke ere bai. Ez ikusi, barrikadarekin adibidez? Barrikadakin Arinarena? Bai. Ojo, barrikadakin.
Berretxuka, erakutsi lekezu nire guzez? Bai, noski. Bai? Adibidez, dakit ja, arriskatzeko asko. Zerbait dance edo... Elektronika edo lako zerbait. Venga, bale? Bai? Bai, noski. Bea, apuntak, Bai. Bide. Bai. Ez que, azta dago. Ba. Bide. Ba. Oso Bai? Hementxe, zertan amaitu nagurainen. Harinari dantzatzen izaskorekin, irakasle honak honetan, Heiki dantzataldeko irakaslea, monitorea, Izaskun. Eskerrik asko, aurreko zidatik, Bai. Nasegi dantzan, janbora askoan. Eskerrik asko zik. Tipini musika basa, altu, ez dakago bizitagunik, osate. Bai, noski. Agur, Izaskun! Agur!